Kaixo artistak, zer ikusten duzu hemen? Zer uste duzu direla? Badakizu nola deitzen diren? Eta zenbat ateratzen diren, ezta? Hortxe, zuhaitzetan. Zer uste duzu direla? Hemen gehiago ikusten dira, begiratu nola eskalatzen diren, goraino, hala. Eta begiratu hemen ere zenbat dauden. Badakizue nola deitzen diren? Untza deitzen da. Nik landare eskalatzailea deitzen diot. Bai? Agian untza izena ezaguna egiten zaizue. Ze euskal talde bat daukagu, ezta? Aldapan gora, auzorik pauzo, aldapan bera. Ezta? Auzorik auzo, gaztainon dut apago. Hemen didator izena. Untza, landare hauze delako, ezta? Hortxe gehiago. Eta begiratu, zuhaitz nagusi honetan, zenbat hazi den untza. Gainera behitu hemen nola dagoen eskegita. Lurreraino iritsita. Ezta? Begiratu. Hala, zenbat untza. Zelako kolore berdea. Por cierto, zuhaitz hau. Gogoratzen zareten nola deitzen den? Aurreko egunean komentatu genuen, bai, aritza, bai, Bizkaiko simboloa. Eta aritza honetan dago. Eta justu ondoan dagoen aritzean, begiratu zer gertatzen den. Begiratu ze atera zaion. Ikusten? Onjo bat atea zitzaion, orain dela pilo bat, eta nahikotxo jandu, ezta? Ai, gizajoa. Beno, gehiago ikasiko dugu, Hurrengora arte.